Al Samit. Ales? Yeah, Samit. Ales Samit? Yeah. Yeah. Oh! Oh. Hostia! Cumbre! Egin dugu lehenengoko neguko igoera Manaslun guztiz neguan. Hau da, lehenengoko igoera integrala. Hau da, badago 86an uste dut, ez banan sekiguketan, igoera bat Manaslun neguen, urtarrian baita ere, baina hauek urten ziren udazkenean. Bueno, errespetu osoz, garai horietan, agian igual arau hauek edo mendien ez dago zarauri, baina gitxi hori gara. Ostia, eskenean logikoa da ez. Joera hori izaten da, ez? Osa, abendun 21 aurrera, de hecho, Nepalen hilabeterik eta onena izaten da abendu, ez? Eguraldi aldatuten dau, abenduen 20 eta 4 bitartean, da hor bai dago bajonazo bat baitare eta jartzen direla hor benetako neguko igoerak, ez? Eta ohikoa da bezala, ze? Gaur egun, zelan bizi garen eguraldian menpe eta bar aldaketa klimatikoak baldintza egiten dozku asko, oso gora beratsuak izaten direz. Lehen neguak askoz be egonkorragoak ziren, gaur egun oso zorekatuak izaten direz. Orduan, gora bera askogaz, eta gora bera horrek suposatuten da hori, guk sufriaraztea, aste bete txarra, bi egun honak, bost aizetzue, eta kristo bat. Neguko igoera hauetan, sostenia metotako menditan, zein nolako jardueretan, azkenean beldur asko pasatzen da momentu askotan, eta beldurre jaten baldin badotzu oker zabiltza. Orduen zeiten dugu, emozio horiek gorde egiten dugu, eta itziten dugu salbo batera, eta gero horrela zara kapaz segi egiteko, psikologikoki igoera bat gogorragoa da gorantzako bidean, eta berantzako bidean, fizikoki askoz be gogorragoa, ez? Ni neu emozio horik ez da sentidu bat bez, guzti kontrakoa, porque olakoa gara, gu izotzezkoak gara hortxe, olako jardueratan eta hor goian arebe gehiago, ez? Edo orain Manasluren kasuan 863 metotan, baina zagoz beste planeta batetik gertuo, planeta ondatik baino, ez? Eta zauz punturik eta urritinean bekanpalekutik baita ere. Kurioso da, porque tontorra egiten dozunean eta geizten zarenean bekanpalekura eta orduen egiten dozunean benetako tontorra utxik sentituten zara, porque ja egin dozu eta orain zer. Olertzen dozu? Eta orain zer, orain beste bat. Orduen kurioso da sensazio hori, sustuta bezala sentituten zara. Nik ez dute egin ezer berezirik, ezer desberdinik, ezer berezirik, azkenengoko urtetan ez dutena egin aurten, ez dago misterio askori, baina bai, hori, arriskatu dugula gehiago, 7.000 metrotako horretatik gora, aukera auki dugulako horra gora egoteko. 8.000 metrotako mendien artean, da ederrenetagarikoa izango nuke, 6 politenen artean kokatuko nuke Manaslu, eta izango da errezenetarikoa, seguruenik inongo dudarik gabe. Errezenetarikoa, neko esku zabalaga dan mendie da, bertako herritarrak ere oso jente jatorra da, Manaslu errebuelta osoan ez dire nepaliarrak, direz tibetarrak, zenia tibetarraz hitz egiten dute, eta zeniat oso jente jatorra eta bizi dire, berain kultura, erligio eta bar, guztiz budistak direz, eta bar. Eta torren egurako, nik bekanpalekua zapaldu nunean lehenengoz Manaslutik bueltan, esan nun, ez dut errepikatzen, ez ezak zer. Eta 2010era atzera egiten baldin badugu, Anapurnako tontorra zapalduta gero bekanpalekura heldu ginenean benetako tontorrera, esan nun beste binen, Anapurnan esan ez bueltatzen, agian bueltatzera zauten neguen Anapurna da.